egia da, dana ez, baina arlo askotan aurki dezakegula, hori egia da. Eta nik uste dut gaur egun gero eta gehiago ikasten ari garela nola erabili matematikak eta zabaltzen ari dela. Bai, osasun munduan, enpresa munduan, noski, optimizazio problemetan, biltegi bat non jarri, modu estrategiko baten, datu analizia noski, adimen artifiziala, bai, pentsatu dezakeguna edo imaginatu dezakeguna, baina arlo askotan, asko gehiagotan agertzen da, bai. Bai, egia da algoritmo matematikoak betidanik existitu izan direla, baina azkenengo urteetan sortu izan duguna hainbesteko datuekin ja hori beste maila batera igonda, ez da, orain ja ari gara adimen artifizialari buruz hitz egiten. Ja, bai, osea betidanik egonda, baina orain igartzen da salto bat eman dela eta oraindik ari gara adimen artifizialaren prozesuan, ez da guztiz ondo ulertzen, bai hasiera erabiltzen eta baina bueno, uste dut oraindik ere badagoela hortik lana ikasteko, egiteko, aplikatzeko eta bai, noski. Dauzkagu bai aplikazioetan, igual jenteari gehiago ezagunak egiten zaizkie, bai algoritmo matematikoak, estatistika, bueno, leku guztietan erabiltzen da. Izan duguna optimizazioa, zenbakizko metodoa, datu analizia, baina gero baita ere ezin dugu aiztu matematika teoriko bat existitzen dena, analizia, geometria, algebra, gehiago igual txikitan ikasten dugu zen horre, baina horiek ere ikerkuntza mailan egiten dira, eta ezin ditugu aiztu garrantzitsuak direlako. Apurtxo bat, topaketa hau da, orain aipatu dudanaren erreflejoan bat, benetan ditugu gai zabalak, daukagu adibidez islari nagusia, itzaldi nagusia izan da hiru gorputzen problemaren zeri bidezko garapena, daukagu adimen artifizialaren aplikazioak industriara, izango dugu baita ere komunikabideen audientzien datu analizia, eta gero daukagu geometriari buruz, analiziko kapasitate frakzionariari buruz, teorikoagoak, baina nola bait daudela erlasionatuta, adibidez, tresna baten karga elektrikoa gordetzeko gaitasunarekin, Littlewood pailinen teoria, eta mekanika kuantikoari buruz ere hitz egingo dugu apurtxo bat. Alde batetik, gizarteari begira, gustatuko jadan esatea, apurtxo bat biztaratzea matematikak, beldur hori kentzea matematika, gizarteari sortzen dion beldur apurtxo bat, ez? Ikustea benetan erabilgarriak direla, animatzea, jentea, eta enpresak ere nik uste dut orain ari direla ikusten, ez? Erabilgarriak dira benetan, eta baita ere, esatea bitu, matematikak Euskal Herrian egiten dira, eta egiten dira maila altukoak, egiten ditu mundu mailan top kategorian egon daitezkeen matematikak egiten dira Euskal Herrian, euskeraz ere hitz egiten dugu, eta gero gure arteko horretan izango litzateke ezagutzea apurtxo bat hurbilago zertan ari garen lanean, eta behar bada zaretxo bat sortzeko edo gure artean elkarlana ere sustatzeko balio izaten du.